Ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, integral bererako bat egingo dugu. Formula hau erabiliko dugu gaur. Funtzio bat badaukagu berretzailerekin, bere deribatua daukagun edo lor dezakegunean, bere integrala izango da f ber n gehi bat, zati n gehi bat, gehi k beti. Orduan, bi adibide hauek egingo ditugu. Hemen daukagu funtzio bat ber hiru. Kontua da, ea bere deribatua dagoen edo egon daitezke. Honen deribatua polinomio izango da bi isa gehi 0, hau da, bi isa. Isa daukagunez, zenbakiak txertatu aldugu. Orduan, bi jarri aldugu hemen, eta erdi bat konpentsatzeko hemen. Eta orduan hemen ja badaukagu formula hori. F ala n bider f prima. Orduan, ez ahaztu konpentsazioa, erdi bat kokatu behar dugu, eta gero n gehi bat, zati n gehi bat. Hau da, parentesi hau, isa berbi ken bat, ber lau, hiru gehi bat lau, zati lau hori, gehi k. Gero ja, moldatuko dugu, bi bider lau sortzi, eta amaitu dugu. Ber lau, zati sortzi, gehi k. Bigarren adibidea ikusiko dugu. Hemen daukagu zeno etako zeno, berbi dagoenean, n izango da. Orduan n izango da bi. Eta zenoren deribatua daukagu? Zein den zenoren deribatua? Koseno, ezta? Orduan badaukagu ja, zuzenean ezer egin barik, f ala n bider f prima. Orduan hau izango da, zeno beriru, zati hiru, gehi k. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.